daran, dan, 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 ta, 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 ta. Egin perpini, ikusten zat da, laguntzen, azeinean laguntzen, bestiei. Da gero eurek ezi benin, norrak egin behar. Gustau etxeakon, kanpatorra handi behiro otitxe, bizte poltsek, ziarrotxu erregeroan da. Bai, polako bai. Bra. Musiki beti gustau izako hori. Musika esantu guztetik ono da, kanpai joteko be. Ze, kanpai joteko eran be, claro, ez barri joten da. Batin geldielik, urrengun bizkor. Ni hasi kanpai joten, 7 urte neguzo da. Akoletxo sartu ginenin, orduan geure obligazioa izaten zapatuten, da gero domekago xin degoteko, meseurrotik gote zinek, gehote ginen horren kargu. Zazpi urtez, hasi akoletxo, da zazpi jamala ere, hoxe izaten akoletxoen, transizioa. Zazpi urtez hasi, da malo zamaitxo. Zazpi urte ingero ikonetxon, esatuzkoen turuzeitzaz kanpai jota, da banetxe gote ginen. Eta eure zelan etxean ikusi, da lagundu, da horretak ginen egizten, einaz, Augusto, esaten Sankristau. Da beran zeme ibu bai, Eli. Sankristau, Augusto, lakasan Sankristau, berton bizen da, are jotez zuen, da guk entzunde. Entzunde, belartxik, zartzelan jotez zuen. Berak kanpa bultako joteko da launen egizteban. Hor bizi lagun bi. Kanpa bultako joteko da, laura joteko. Lagun bi bizita, berak bakarra hartzan normali, bakarrak besti bai. Horrek, kanpa egita, horrek, den da, horrek bakarrik jotez zuen baina. Kanpa bultako betitzeko, lagun egin. Berak erakutsi oskun kanpaiei bultak moteko zertzuk enbiako zan, sekendu biakon, seguruk eta gauzak eta soki ditu gero. Akolitxo alkarra zibilitzea emetetzen, da korun elkarren kontrol da jote ginen, zaten oza. Goizan, joteko zago eta jonen bika, ziaten beti gara orduan, sasoi hobitxe jota igoten den, kamatorra, jotak egia. Ia motellak, esatuzkon, berak, eskun motozkon, zue baizuek itxeroa zelan jota, entzunde bakio, hortaz zinen, bera entzunde. Goxin lehenengo, zazpiretan panadero dut zen, gero beratziztako krispinetan iketxe gendun, gero amar derdiztan edot zana, irurok, irugako letxo. Gor guztia ben pazte gendulez, kanpai jo eta gero ikargu zin horrek. Hasi albaku, goziko bostarrazta izadita. Horren bazer, jamiarra, induzitxegi, apenak euen, gitxi. Kalen bizi zinen, bazerrek utu zinen, zera, hau zelan inden, biharren jen launtza, mantendu alda igual, da, goxin deixi, izan, albako jodote, zeire ditxe, bega, haikin. Ordu nizan gabaz biharrek izan. Otamairu kanpa. Da zeitzi zin otamairu? Jesu Kriston izan, ikosio urtik erabaitzasuna. Horti dator hori, txuri da horrez. Kanpa bat bakarri, dan. Hori Sankristau berak jote, berton bizi eran da berak jote bat, urren bera bizi zen. Elixatetik, Sankristau esaten normali, elixean kontran bizitzen esaten dana, edo armitxean jo edo. Hori kanpai euken bertatik sokiaz, telatun zuluein de kuarture. Etxetik urten bari gara askote ban. Egerrexetan Angeluse,
Abadiko horazio itxesion, hemen lesbueltan da. Hartu liburuk eta liburu irakurten. Angelusek daukez hiru kanpa da gatu. Hiru kanpa, gatu. Hiru kanpa, gatu eta gero beratzi, segizien. Hori amabizta kanpaik joten ez zen baser txarrak eta igulo solo labrantzan biaren jubilezin jordun. Han, amabizta behautz eta nitxerrok ikusi ez, kanpai entzun, urrinetik be. Eta iluntzen arabantxeku. Iluntzin aramantxeko Angelusan modun. Horrek izan ezin orduan, Bai. hiru kanpa, hiru bider, Hiru bider, da gero beratzi. Aramatxiko sortxere segurtan edo. Aramatxiko dut deia mutina gartira di. Nahiko de biharre pixar behiru zahalduko. Da tekur nahi harimena. Horrek zedezik egunezko eguztitakok. Etxakuteko sasoi esate gontzaguk harimenak jotez txuen. Hori kanpai albakoan antzera. toki kantzera izan ezin. Toki kantzera bai. Gero, hilken bai bai. Aitxizanto eta badek itxizinen, ere bat. Gizonezko zaren beste bat. Ardazko zaren beste bat, da ingirken bai beste bat. Horrek deuke hilen gora beran, deuke hilen gandrasku da, dan, gero biharna jote da den. Gizonezkoenin diferente, jote esan dan, den, gero dan, ustade. Gizonezkoen ez da normala, baina bizen bitxartin txigizi zarte. Osa, dan, tin, da gero, den. Gero kanpa txigizi, din, ez kanpa voltako, ja geldi dela. Zugan bai baina hori gitxi. Nirak orduan bi edo hiru bidar. Asko isa ez da joa izen da. Bai, tambora down. Kanpa bizo batera. Dran, hori da sartu. Hori zaizu izatezen. Nio, zugan bai zen nun zue da. Beti behotazik. Angeluze, arabantxeku harimena. Elizan barotik. Ato txikizien hostin. Zartzen da, hortzik jotazik, soka berainak eduzten da. Besti, haixeguntako da jaibezperontako kanpaiek, da kapaboltako eta dobladeroak eta hobi zein, da berta janbiar. Kapaboltako egitzeko, launi do, umekik da bazin da, komeni. Karo bat iru eta pixka maneku dugunak. Gauzia laitzeko, kapaboltako martxan epizita. Soka bat ahieldu, beste ahieldu, eta din dan, dan, ta. Hortaixek ritmu ganbixetan, aspertu hartu. Hori bata eta bestie, sokeitireka. Sokeitireka, bai. Besti bueltako gatu dari, ba. Edo bizetezan, prozesinioiek eta jai desperetan. Luzetxo edo mostxo, segun San Pedro eguno edo San Gregorio eguno bazan, beti ilusio gatu zin.
Maskulin buruz ez dakit. Kapaboltakot 1933 dago uste. Baina beste bisek kapazarra zaten abestu gari, dan arek ez dakit. Etxi jakin nahi baina ez dakit buruz. Da beste beten abez. Handaluz ere, hortan. Letra peina gerta, jondo hori hartiko. Elixin izan nahi gu. Lasterra garrak osioen ez dut zauizte, sekulentzun, ez dut sekulentzun, senyurtetan no se garrazio kanpaiek. Baina, gure akordu metzete horrek, beti esatu di, horreko generazioik boi. Da lehen esate benez, beste bi gehiago, egon biben. Horrek enitxunik izatu. Niko intxik zautxo garraz. Elixia errezan nahi, bat urtu intzala zate baina, Elixia perfektu. Da besteko iko txikixe, hori izta izan pasako zan, baina ondako leku handa, zaguntasuna. Nezaren kupulan goixen neotu zena? Nik esatu egin hori, kanpatxe izan kupulako, besti bez. Entzuti, zola baina, basio garrik. Guk esatu guk horretxe di, untxe duzunek. Bakarrik sekulo zile izan Jose, batek bueltako jogi ban, da bestik dobladura joteko, normalmente Crispin de Bixo izate ginen. Kapabortako jogi zari laune bizen, ordu nezagun automatiko eta zerik eskustitu bizen, batek kapabortako joten, azte zan, gero dobladura sartzen. Hori zizan, alaixena hori zizan. Laune pasatzen doa, ondo baina, laune espero, azkenin ere pasatu boduna kultxe berdana gaztau, ondo bakarrik. Da ordu nemeresten daban, kanpai bona golti, minan zati entzuteko nio bizkorra, da gero apurka gelditzen jutu zan, da bitxo bitxarren dobladura jo. Apurtxo dut gelditzen itxe bani beste terika batzuk egin, datza bizkortut, da gero oztabe, zai dobladura kapaitzen. Eta gero, eskerrak dut, zagadez, jakordakon ota zilegi izan, da mekanizatu bini, otorraz. Sigur ez dakit, baina hori izango zen, lota irutorrezen bera, da handik laburturta edo zeire edo, bai, olako bat izango zen. Ardura egiten haustu dugu, sakazte behar. Orduan bizieran da, zera, arake amabiztan kanpai orduan, eskursu jotezio da danak, orduan zuen automatiko. Bera bizitzen maliz esango ban, automatiko benizionik jodadok inventu. Hamek ebierrik bat alparrik. Esango ban, berak, alparrik ez baina. Eta beti zen da borondatezko bierra edo... Gugok abesinik itxi. De balda. Ez duzu sekulo izerko graue hori? Bestortina, inde, segit da, de balda egin danak. Sekulo izarrezteko grau. Akoletxutzi laguntzan egin, apostolu hasi ginen, apostolu laguntzan soldotza ginen, da bizen bitxartin bada. Goxin mezit hartzalni arrezeixo. Ordu asko pasatzen duzen, ez da? Elixan asko. Asko, goxin beratzi izan sartut, irure amabixek arte urten bez. Hantzik gure tunikak eta hortxe, zangerrexan bueltan.
Ez da, ondo, pasatzen dara da kanpotik ipinezko sokie, edozein pasatzen da nien tirek ebiltzen dien umiek eta ganberrez berdin gabien, eta hori gehiago sokie barrure ipini, bestanik gozaldien behigole ebiltzen zen jentie kanpakoten eta hori alarmi izaten da, ze pasatzen da men. Zueda, ero... Santa Cruz bezperan, iluntzi, bolandera botatitxu eze, eta kanpai jo, eta gero bertan Santa Cruz zeuni. Zema kanpa, jota jo. Goxin jota esan albaku, iluntzi nuztabe, armaiteku, eta gero mesaku, jaizetan untxe behoten da. Goxeko zeidetan joten da jai. Haitxe beti jo izin da bizuzin. Areke jote ban, jaize zini, mesa denpora. Lehena domekan egote zen, mesi. Gero hilin behin. Eta hor txegunetan jote zen. Oin dela berrota marrute hasi ginen gu jaizek hemen organizetan. Bai, kanpai beti jodamen. Batzuten neu, da beste batzuten mari ordomu, baina generalin hori jai zera joten ikitzen nabanin, ia neuke joten naban urtaskun jaixen bezperan da jai egun inde. Ortotzen eberdizen amabixo joten zuen eurek, hemen bizitzin arte, eberdizen amabixo joten zuen, bertxo joten zueni, gero hemen begoten zi. Da gero, ondarroak untzinin bizitzet eta ja danak aldu zen. Deixe ordu netxakon horrek eusi horri importantzik egin moten. Doinu neuk hartu nagoan ase, doinu ase dau joti eta Jaizetakotik aparte nik iztote behin baten edo, bitxen edo hilkanpai jotana, baina besteik ez duten nik jo. Guk hilkanpai enterro egunin bakarrik egartu zen. Hemen gutxi bakarrik. Abitxu ekarta banana. Abitxu ekarten ez da bana inoiz bez. Hilkanpai edanin, jote zuele lehenko, eberdiko 6 angelu zen kanpaiek. Gero, eitxozu hortarte bat, eta emakumi bada, 2 kanpa. Gizonezko bada 3. Gizonezko bada 3 kanpa. Zenbat kanpa izaten di horrek? Ama izera, Erta jaixetan bai. Mahal nabezpean azitxea. Seguru Are maitxiku jole lehenko? Maitxiku jota, gero jai. Dan. Gente, jai. Seguru, jai. Alegrik. Alegria hori. Mesioten da nin, 3 aldiz. 3 dei? Bai. Gaur zela iziten di? Lehenengoko aldixe, da gero aldi momentu eta biherrena, da barru sartzeko beste aldi bat. Ordu erdi falta dela, kanpa bat. Bai. Lehena, oinez etorte zanez jentei dana, jakin deixen, ordu erdi falta dela mesetarako. Gero ordu lon falta dela. Bi hostada, datornak haitzen da, ordu lon falta handion da. Bai. Zenbat bidea genero. Eta gero, mezi sartzeko orduen, 3 kanpa. Dan. Hori da, segidan joten jun, bai. Aurretik atzera egizien, kablin pintxek egizien. Durin izatea, behintzat, amazana eta zatea. Hamendik etxaino bazterri daino, beran bazterri daino kablie? Bai. Metropilu bikoan, ba? Bikoan. Goitxi bera zuzenien, txarto bez. Parin gehatzen data. Horrek, bertoko santu edo patronu, zan da egun, San Antolinde. Baina horrek kanpaiek San Bizenti dino. San Bizenti dala pentsatu dizen bezarrau eta, neupe, nik entzunde, gure zueke, San Bizenti. Da lehen hemen San Bizenti egunin de, jai hartzen zen hemen, gu gaztik ginenik.
herrixetako elixo baino batzuk zaharra guti bintzat. Bai, fetxa bintzat hori izaten dabe. Bai, hori gu gazte ginen nimetzute gendun. Hemen inguruko elixei zaharra nahuzi dela. Ez zinekizu ondo esplikau, baina santuk zelan ostu zituen, joan zel eta difuntuk ikusi zituen santuk eruten, amendik. Eta nok esan da eruzituen ez dakieu, baina giltzek milioin eskatu, lehena milioin otezin bat giltzek, amengo giltzek. Da milioin eskatu giltzek, elizi ikusta atozela eta, da santuk hartut eruzituen. Eta gero, amigo batzarrein otezen jentik, eiban etorritxe batzarrein, da topoen bizile eta izaipa nik ez dutu bazin espazin hori entera eusini, eurik egarriztuen santu gatza. Ze orduan leku askotan santuk eta horlako gauzak ostu edo, saldu edo, ez dimazio egitxuen orduan ba. Eta zelan izan, ze pasu izan horre erreteko ermintxua? Nordaki hori ba, hortza eurua santuk erun da zuru mongotzen da, gero santuk ostu leheneko. Da zuru monda, gero dana gerra intzile pintzita edizien, gero hola izan baten joan. Guk etxeu garbitxu, zalantzutako preparau, eta mezan bada preparau eta kanpai jo. Bolandera batzuk beto, eta gero guk hemen soziadi egunken aurrien berton lehen, eta orko jaize bezala bertaken duen afari bat, eta bueno, eta zue itxezan, eta bueno, hori bakizu, gero ganetik salto batzuk egin, eta itxe hori zetezan aspakizune bai. Agustok etxean, kontuek ero, liburuek erun, nik etxote moduen pizka, baina hone jentiek maiordomutzi oiniztak kamizetan, beti nuna horrien. Ez dakit, inoket tiretzeko gogondik ez da ikusten da, bueno, osasun edo guten artien, ero pizkat nabilen artien, baina nabi urtik aurrera noie, eta baina ez da oin gauzan du izen bidana, zajunetan lora batzuk eta ipini, eta besti, hoxe, baina beti da, mantela garbitzu bidala, ero beti goten da, zuri ermitxetan badakizu zedoen, mantenimentu minio bat egin biozu. Guk txiki-txiki zautzeu hau ermitxi hau, eta hemen urran hasitxeku gaz, da gure amak hemen goxe arduri euken, da ni pentseto beran ama peuko bala, eta gori hau xerak guztioskue. Hau xe garbitxu, xe zein du, da gure borondat ez eitxu dana, da oin baukauz gauke lau aiztok izan gazeitzen izeune, baina oin baukauz laguntzozkuen ape. Genaran alabak, Antoneneku, harak euren abalitzak elantxe laguntzozku eta bagauk dana mantenitu. Bueno, erremedixi, hori gure gazte denporaku, gure etxin taberniu da hor aurri kaminu nahi txezan erremedixi, ia, hor zela izen, Adrien zela izan hori, hor zela izen da hori, eta gero jakotxik hasi zinin, hasi zin, gure etxek ezaban, ekan bisau hortxe kaminu de kaminu, namitxe etxikutzian aurri. Karrera pe bai badaz. Gura itxek bizekleteru zen da, areke bizekleta karrerin eban, haitxikutzeku eta bauxe itxi da, ipinitxo hori, Hemen itxizan batzarra, da jaize itxizan hanbeien beti. Eta nik ez dut ezautu, baina gure zuei entzun otzen, inoz, iru erremedize behon zilor, inoz. Batera? Ba, iru soño jotale. Han milioiko txondun bat, goixen, da bestie han irimintzeko partien, da bestie eskoletxean kontra. Erromeritzak hor santolinetan da asentzioten. Eta zeinek organizete zituen horre jaixo? Bertona auzogut barrak izan? Bertogu. Ba, bueno, hemen gu gaztik ginen irimintzek egitxe ban tabernie. Da gero irimintzek egitxe banein, gure tiok eta hor ni bizina zen lekun bizizinek. Da etxek altzete ben taberni horra gora, horra bai, onabe bai.
ermitxa bai, meztati urten dagoen hemen bere mostra hori dut zen. Baina ez, oingo modun, zerbezik, jinkaz eta kubali hori jolagoik ez. Orduan ardago eta limuna diot zen. Da galletak, beste egizu ez. Lehena, Urdinoletako amumak eta giltze itxeben domeketan etortezin ona. Amua bai. Eta etxeban, giltze atezulun laga eta egun guztin, domeka egun guztixen, giltze atezulun otezen, nahi daben guztixentzako elixakoati zabalik. Libre, ikusi gehi. Libre. Bai, gero tortzen iluntzin bera amuma zarra eta zarratze banatie eta aste guztin itxitxe. Eskobia zekarri, eskobia ze pasari eman elixia etxe. Ati itxitxa, ero. Bai. Azken baten. Garro itxasunek eta horren erutu bana berazan. Bai. Seguru ba. Gaur zeinek erutuen da gaur egun? Hamengo garro itxasunek eta. Amen da. Bat behintzat. Ez dudan okongo zer hor, kofarreixa barrun. Kudanok kofarreixa barrun bat. Eta, urte pilo bada holan gau ezela eta holan jarraitzeo. Da hori guk gaztiok ikesten gabiz, edo nahi hau ikesi, hilkanpaian jarraipena, eurok esan da zelandan, jarraitzeko eurok ezin bada momentu baten, Kofradetxan momentu erongo gaz, hiro eta bederatzi bat lagun. Hiro bederatzi etxe? Bai, etxe, etxe. Bai, etxe ezateko. Lehen bat zerri txezine, hone bat zerri eta kale etxe eta holakon bat, hiro eta bederatzi inguru. Asko zeu Bai, asko gaz. €10 izeten da ordaintzen dugune, urteko kuoti, eta hori da laguntasun bat, ze gasto sortzen da, jaixetako eta obra bat etxeko, eta azken indanak leko bat ajuten di, irabazi guztik, eta hori beda laguntasun bat mantenimentureko eta. Laro eta zazpi da, laro eta zazpi kofrada. Junden urteetan ez da gazteik egoten, kobrete hau, esatot, askotan ez da merezi kobreta iz, kartilan da dirute, baina esaten da beurek kofradako €6 izaten da. Esaten da beurek ez laga. Lagaz, igual no zozer bidanako, baina ostontzin, lehen obri izanin, falta zan abako txai kobra, eta danak ordaindu ben oso posik, horreta izi mantenirten da. Ardura duena urtin bat, zahen duen. Ostotni horrek, kristelok eta horrek, burdinok eta horrek. Hau lanpari edo edano Benito eta Dionision donati guzit, dano. Kanpun dauen aldabi, egunin, areke titik utzotza, berak eindek kude eta bauke beran, Kofradan gitxidaz. Kofradan gitxidaz. Ja, gitxik gelditzen di, ja, borra indidan. Kanpotik eta ordeinik ez topendan inorbe dagoenik. Lehenaku ongo dizentzuk burgainako badai ordaintzuk. Burgainuk badaz. Eta galtzuanak eta bejarretxuko dabe? Galtzuan gupai. Bizka borondatek gauzit eta orduan batzutan ordainduko dabe, urrengo ez, da gure etxe atzetik izan ez guten, amaitxungo dabe. Obraik edo erretzaileik edo garbitxasunik edo aparteko egin behar bazan, kofrada guztizei abizet, nahi dabena edo aldabena tortezan, eta itxizan. Bertoko ermintxako liburu, Mari Ordomuk egitxuan. Urtin baten aldatzen, batzarria zertzezan. Eta lehena batzarra ametxe itxizan, berton ermintxan itxizan. Ahor goixen. Honek bauk ez da honek ermintxe zozer berezize? Berezize hoxe, batzarrak eta itxezin, eta gero hoxe maixo itxe daukez horrek lehena ezate bene. Izorialeko olako mairik, hemen ingurun dauzen ermintxatan ez daula. Berretzeko Salvador da, inoze federazioako beto hori ikusta. Zer da, pieza batek dude edo zer? Pieza batek du hori. Da noi, hazi puntu bat inde bezta. Pieza bat. Da hori, horrek beta zagartzen bat urte eguzen. 1914 urtien, zei basarritxar edo zei etxe jaue zelan juntu ziren hemen. Da orduan horrek erabaki ben, kofrada bat sortzia hemen zanjunen. 50 laguna puntu ziren horretarako, eta etxe desberdinetako jentie, laupez eta ordaindu ben bakotxak, eta 1918 hasi zen hori funtzionetan ero aurrera juntzen.
eta santu egin dauen hemen imagena ekarri ben, egun de 80 peseta pagauzen, eta gero urtero ipini ben lista hauet, eta hor 50-etik urte bakotxien, etxe bakotxak, kofarda bakotxeko jentiek edutigoen administrazioi, kontuek Jeronimo Irusta Zalapeztonik kontuek edutu zitsune, baina ardura du modun, mayordomo moduen urte bakotxien persona bat aldatzen.